aurretik, neska, Kaneta Maria. Eutxiko diogu, ez da, bantailarik. Bai, Klara Baiet, jinkanan osonak dira gainera. Nordue? Hane. Klara Baiet, hane, bai. Harin, betiko moduen, zeutakizun moduen. Azteko prest? Bai. Bai, marrazkiak hortxe, denpora. Olatua, txalupa. Ez, hotz. Sexta punta. Ez, hotz. Platanoa. Platanoa, oso ongi. Ondo, zurituta. Errubera, motorra, trizikloa, kotxia. Gertu? Zer da hori? Bozin... Ez da gitu. Beiratu ondo? Kotxia, retrovisorra. Ez? Traktor bat. Ondo, Mintziok hasiko gara. Hau pane, oso ondo, venga, guazen. Borobila, rotonda. Ez. Borobil bat. Bai, belodromoa. Ez. Aldatu dugu, tio biboa zen, karrusela. Klaketa. Zu aktoria. Gertu? Presentadoria. Letra euria. Venga, bane. Hau zure kontzeptua. Egunero hartu behar omen da. Dirua. Ura, tila, Ez? txampua, bainua, dutxa. Dutxa, bai! Ui! Ondo, neskak. Ondo, traktorioz ondo, hane? Baina, bai. Ez dut harrapau. Maria Bonbillerik ez da biztu. Zine zuzendaria eta tio biboa. Zalditxue falta, agian? Ja, bai. Ondo, egunero dutxatzen zarete ze galdera, Telebistan aitzeko. Bai. Bai, noski, horri esker, 47 puntu. Ui. Horri esker ez, merezita bai, bueno. Nestor eta Joseba, puzke. Urduri zauzie. Bueno. Edo zer, zuen sasoien imintziok hain zenuten, marrazkirik ez? Bai. Imintzioko bai, marrazkirik ez, da letra eurik ez, noski barrezia dalako. Ondo, iruretatik aukeran, zein politxena? Imintzoka, duela. Imintzoka. Zeo zer entrenatu zuia? Zeo zer. Zeo zer. Umatxuk azte bilizarie, bai, zeo zer rebilidie. Nor duen, Nestor, Joseba? Neuen bien. Haupa, Nestor, hartu leku mesedez. Bi marrazki, harin egitea komeni, hemen segunduek ere puntu itxura hartze dutelako proba maieran, bana izun aukeratu Nestor rasteko, sorte hon da denpora. Baso bat, txapela, detektibe... Ez... Ondo? Bai? Itxasontziko kapitaina... Ez... Pirata zen. Txoria... Zehaztu egin behar da? Usoa... Usoa, bai, ongi. Imintziokan gaude, markatu bat. Zapatillak, zapaterue... Zapataria, bai, ongi. Zapataria. Hau haitxita, Nestor. Lurra, planetak, ilargia, eguzkia, Venus, Marte... Satelitea... Satelitea, hartu lekua. Oso ondo? Eta hause kontzeptua, guztion etxea da. Telebista. Ez. Elisa. Ez. Ukuilua. Lurra. Ez. Kuartela. Ez. Kalea. Kalea. Bai. Kalea, bai. Bota. Kuartela... Ia, zerrin jut? Pirata? Dos ondo? Zeuen? Bai, ez eran ikusten. Eta beste dena bikain. Bai. Bai, ez da? Bai. Bueno, kuartelak endute, Joseba, ez da hitz puntu batzuk endute, ez? Bai, ez. Mereziute bai, mereziute bai. Laro baita malau puntu! Eta izo, zer ari da gertatzen gaur? Oihartzunen 156 puntu. Jur eta Elorrion 162 puntu, eta Elorrion 164. Aurrera beraz, Ane eta Maria.
Markagailuak nahiko berdinduta egon dira hirurak, eta talde bat zelkatuta, beste talde bat behar dugu aurrera egiteko. Tribuaren berbetatoz. Ixiar, Xabier, 25 programatan noiz iritsi zarete tribuaren berbetara, puntu gutxien izan da. Noizbaite bai, uste baiet, Noizbaite bai, baina ez daukazu oso gogoan, Bueno, horrein badakizue, aurrera jarraitzezkerotan, komeni, taula osorik asmatzea, eta hala ere, zain egon behar. Ea, zer gertatzen den, hemen zazpi berbak, eta denbora. Ixiar, gezurtia, haundi ustea zuberoan. Ganibeta. Ez, gezurtia, haundi ustea zuberoan. Bauta. Abila, kapaza. Askotakoa. Aiztoa, labana. Ganibeta. Lautu, zelaitu. Ordokitu. Erronka jo, desafioa bota. Markatu. Arrokeria, eibarren. Jaikitasuna. Eta zintzotasuna, prestutasuna. Fintasuna. Haupa, Xabi! Fin gaur ere! Ondo! Xabi, odolotzeko gizona zara ez? Ez dut guztira ondo. Danak, egun puntu, haupa zuek! Nestor, Joseba, tribuaren berben berri baduzue, eta orain badakizue. Aukera bakarra duzue. Nestor, denak asmatzea. Denak asmatu ezke aurrera. Eta bestela, elorri jora. Hemen berbak, denbora. Nestor, txigortua markinan. Manuonekoa. Ez, txigortua markinan. Alkea. Ez, Ixiar? txigortua markinan. Utula. Obeditzailea, Fitekara. ez, txigortua markinan. Utula. Obeditzailea, Manuonekoa. lotxa iparraldean. Alkea. Azkar, Fitekara. nahitaezkoa, Utzezgarria. ahopeka hitz egin zuberoan. Kuxelukatu. Eta gai bati bueltak eman, Zirurikatu. Base ondo, Xabi. Beste sei, Nestor de Sosa, Uribe, bai, beste sei, 60 puntu!